aldaketa eskatu eta lortuko dugu mobilizazio sozialarekin. Hori da nolabait ere jartzen diogun izenburuan. Ezer baino lehen esan, 26an Iruñeko erdigunea eta herrietako kaleak bete zituzten milaka pertsona zoriondu nahi ditugula. Polizien provokazio eta mehatxu jarreraren gainetik, bai goizean eta bai iluntzean bildu ziren jende guztiari, eta nola ez, greba deitu zuten sindikatu eta eragile guztiari. Ez dago inolako zalantzarik, Nafarroan aldaketa politiko eta soziala, jendarteak hala nahi badu, etorriko dela. Eta hori frogatzeko modurik argiena, atzo egin bezala mobilizatzea da. Jendartearen ezin egona nabaria da, eta alez latu zen asteazkenean, deitutako mobilizazioetan parte hartu zuen jendetzak. Begibistakoa da, behin eta berriz, ezartzen diren murrizketek, orain eragindako ezin egona eta kaltea, lortu duten gauza bakarra langabezia, pobrezia eta bazterketa soziala handitzea izan dela. Non daude Barzina eta Jimenezek agindutako murrizketekin ustez sortuko ziren lanpostuak? Non geratu da murrizketak aplikatzearen ondorioz izango genuen zerbitzu publikoen kalitatea? Uste galdera hori bakarrik erantzuten diela. Zerbitzu publikoen degradazioak berarekin dakar degradazio soziala. Lan erreforma berriaren babesean egindako enpresa itxierek eta langileen kaleratzeek miseria baino ez dute ekarri. Paga estra baten, laburketak eta hiru urtez administrazio publikoan soldatak izosteak eroste almena galtzea dakar eta horrek denak ondorio gisa gogaituta dagoen gizarte badara. Nafar gizartea amoratuta dago, esaten zaizkion hainbat gezurrez kokoteraino, ezgaitasun nabarmena erakusten duen gobernuaz. PPek Madriletik agintzen duenari men egin eta parlamentuan inolako babesik izan ez arren, behin eta berriz Madriletik agindutako errezetak aplikatzen dituzte. Langabezia eta miseria gehiago sortzeko besterik balio ez duten errezetak. 26an, herri eta auzoak zeharkatu zituzten zutabe eta manifestazioetan oihu bat etengabe errepikatzen zen. UPN, PSN lotxagabeak, Barzina, kanpora. Nafar jendartea kokoteraino dago. UPNren gobernuaz eta baita PSNez. Lehen gobernukide zen eta orain astentzioaren atzean eskutaturik UPNri proposatzen dituen neurriak aurrera ateratzen laguntzen dio. Eta ondorioz gobernuan mantentzeko laguntza ematen dio. Egin dituzten murrizketek ordea ez dute Nafarren egoera hobetu, kaltetu baizik. Inolako kriteriorik gabe egindako gastuek inbertsioak omen, beraien esanetan. Aberastasuna eta ongizatea ekartzetik urrun dirurik gabe utzi gaituzte. Diru publikoa xahutu dute enpresa handien interesen onurarako. Jendartearentzako kaltegarria izan den gestioa eginaz. Tartean, Nafarroko kutxa desagertu araziz. Une hauetan, Nafarroko ekonomia berraktibatzeko hain garrantzitsua izan zitekeena entzuzenean. 26an, beste gauz bat ere argi geratu zen. Barzinaren Euskal Herriarekiko fobiak ez direla gomendio emaile onak. PP eta PSOEk beraien apustuaren porrota aitortu ondoren eta lurralde eremu berri baten premia azpimarratu ostean, etorkizun oparo bat konpartitu dezakegu honekin lanean hasteko ateak parez pare irekitzen dira. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarekin hain zuzen. Atzoko egunak, Nafar jendarteak pairatzen duen eskubide zibilen galera ere nabarmen utzi zuen. Aldarrikapenak era baketsuan egiten zituzten pertsonen aurkako erasoak, poliziek pikete informatikoetako kidei egindako presioa, irain eta burle argi uzten dute polizi indarrek duten kultura demokratiko eza. Bestalde, UPN eta PPek herritarrak isilarazteko aleginak alferrikakoak direla agerian uzten dute. Gehiegikeria guzti hauen aurrean gizarte zibil gisa erantzutera behartuta gaude. Nafarroko herriak asteazkenean argi eta ozen esan zuen murrizketa injustu gehiago ez dituela onartuko. Aurrekontua berbideratu dadila pertsonen oinarrizko beharrak asetzera. AHT-ko lanetarako dirua eta Madrili kupoan ematen zaizkion milioiak gai sozialetan geure ekonomia suspertzeko eta lanpostuak sortzeko erabili daitezela. Bukatzeko, Euskal Herria Bildutik hiru hausnarketa egin ditugu. Lehen da bizikoa, datorren autonomia erkidegoen konferentzian Barzina andreak herritarren aurkako murrizketa berriak onartuko ditu ziurrenik. Zer esan nahi diogu?
Nafar jendarteak argi eta osan esan du, aski da, gure etorkizunari buruz, hemen erabaki nahi dugu, ez Madrilen. Ez dezala astu barzinak parlamentuko gehiengoaren babesik ez duela. Bigarrena, aldaketa gero eta beharrezkoagoa da. Gehiengo berriak sortzeko beharrak antolakunde desberdinetako kideoi indarrak batzeko esfortzua egitea eskatzen dugu. Zerbitzu publikoan, zerbitzu publikoen kaskartzea eta deuseskatzea batetik, eta adierazpen askatasuna, eta eskubide zibilen galerak bestetik, jendarte justuago baten alde gauden guztion erantzuna eskatzen du. Desberdintasunen gainetik, jendarte justuago bat sozialki eta bere etorkizuna erabakitzeko libreagoa behar dugu. Lan honetan inorrez dago soberan. Premiazkoa da egoeraren irakurketa bateratu bat egitea. Euskal Herria Bildun prest gaude horretarako. Eta azkenik, Barzina eta UPN-eko gobernua bere horretan mantenduta egoera kukarera besterik ez du egingo. Eta bere aurrezia eta krisiari horre egiteko gaitasunezak etorkizunari begirako inbertsioak urruntzen ditu Nafarroaren etorkizuna kolokan jarriz. Gaur, inoiz baino beharrezkoa da gobernuaren dimisioa. Aldaketa soilik horren aldeko gehiengo soziala artikulatzetik etorriko da. Baina horretarako ezinbestekoak dira, batasuna eta mobilizazio soziala.